Esplikatu didazu pixka bat, hemen ateratzeko zaudete trintxerpetik bizikleta martxa hasteko, zer helburu ditu 3. urtez ospatzen den edo egiten den martxa honek? Batez ere, 3 helburu azpimarratuko nituzke. Alde batetik, jendeari jakinaraztea eta ezagutaraztea oarsoaldean dauden bidegorriak, hori alde batetik. Bigarrenik, mugikortasun iraunkorraren astean gaudenez, eta gaurtengo leloa aire garbia guztiontzako da, eta pixkat ohitu nahi dugu jendea, garraio bide iraunkorragoak edo erabiltzea, bizikleta bezala, pixkat autoa aparkatu, oso erosoa gelako eta beti kotxetzen gelako. Eta bintzat, egun batez aldarrikatu bizikletaren erabilera. Eta gero 3. hori, bai administrazio ezberdinei jakinaraztea bidegorri bat behar dugula garraio iraunkor hori uzatzeko. Aurten gaina bizikletak utzi behar dituzu baita ere, ez? Ez dakit lehenengo urtea da, edo aurtengo berrikuntza hori izan du da. Ikusita igual jende batzuk edo jende desentek bizikletarik ez duela, jarri ditugu 4 postu oarsoaldeko zenbait puntutan, bizikletarik ez duen jendeak hartzeko aukera izan dezan, alokatzeko doainik, eta gurekin bat egiteko martxa. Eta ibilbidea egingo duzue? Ze ibilbide izango da? Ibilbidea, aterako gara trintxerpetik, egungo taldeago aterako da, aterako gara, joango gara San Pedrotik motoraruntz, gero motora hartuko dugu, pasako gara Donibanera, Donibanetik Lezoko Euskal Herria plazara iritsiko gara, handikan Errenteriko herriko plazara, eta hortik ja, Panderiako bidegorri hartu, ondoren Arditurriko bidegorrian sartu eta hortikan mehaltzeta Arditurriko. Eguraldi ederra daukazu gainera, zenbat jende espero dezuen edo egin dezue aurreikuspenen bat edo? Guk espero genuen 30 bat edo biltzea aurtengo martxan. Momentuz hemen 10 edo 12 bat persona gaude eta animatzen diren beste herrietan ere gurekin bat egiten. A ber, Amaiur, zatoz Maitia? Agur.